Abejorro tramposo jolasarekin gatoz gaur. Agian polia tramposa ezagutuko duzute, oso antzeko jolas bada, arauren bat gehiagorekin. Oso jolas divertigarria. 7 urtetik aurrera gomendatuta, familian edozen mai girotan jolasteko modukoa, lagun artean edozen bazkariren ondoren jolasteko eta parra egiteko moduko jolasa. Zein da helburua? Kartarik gabe gelditzea. Karta pilo bat ditugu, orain azalduko ditugu pixkat. Bada ditugu. Hau da, gusano guardian delakoa, zizare zaindaria, lore karta pilo bat, diela karta basikoak, matxin saltoak, polena, erle polinizatzailea, listorra hauek, batzuk eztenarekin daude bira. Honek ez dauka eztenik eta honek berriz bai. Hortan gero fijatu barko gera. Armi armasareak, armi armak, tximeletak eta abejorro tramposo delakoa. Zer egingo dugu? Lehenik eta behin banatuko ditugu matxin saltoak alde batetik, polena eta zizare zaindaria. Beste karta guztiak nahastu egingo ditugu. Denak batera jasoko ditugu eta nahastu egingo ditugu. Dena nahastuta, ondo nahastuko ditugu. Lehenengo, ze egingo dugu. Zizare zaindaria pertsona zaharrenak hartuko du. Adibidez, ni jarriko dut hemen. Gero, matxin salto hauek jokalarien artean jarriko ditugu. Imagina dezagun 4 jokalari daudela. Beraz, hemen jarriko genuke, hemen, hemen eta hemen. Sobratzen dena, fuera. Horrela jarri ditut, hemen ondo ikusten da ez. Imaginatu hemen, hemen, hemen eta hemen jokalaria daudela. Orduan tartean, matxin salto bana egongo litzateke. Gero, polen karta hor erdian jarriko dugu. Eta jokalari bakoitzari 8 karta banatuko dizkigu. Hasieran konplikatua ematen du arau desiente daudelako, baino behin karta bakoitza zertarako den jakinezkero, ez bat ere jolaszaia. Eta hau hemen erdian utzeko dugu. Zizareak beti bistan egon behar du. Orduan, behin, hemen hasten gehala karta bat aterako dugu. Lehenengo karta hau, akzio karta bat izango balitz, ez litzateke jolastuko. Karta normal bezala jolastuko litzateke. Zertan datza jolasak? Esan dugun bezala, karta gabe gelditu gargea eta hortarako zer egin behar dugu. Ikusten duzu hemen lore batzu daudela, hemengoa urdina eta txuria da. Orduan, ze karta bota behar dugu hemen? Urdina edo txuria deuen lore bat, edo bi koloreak. Adibidez, hemengo honek urdina duenez, nik karta hau botako dut. Beti hasiko da, lehenengo hasten izango da zizarea dena. Orduan, kartak botatzen jungo gara, baino bitartean jendiak trampak egin behar ditu, dela helburu nagusia jolas honetan. Trampak zertan datza? Adibidez, kartak botatzen ditugun bitartean, horri inguruko jendea, egongo da kartak hola botatzen, airera, hemen mangan ezkutatzen, jertxetik sartzen, edozein modutara, txapela bakazu txapel barruan sartzen, edozein modutara egintzakezu trampak. Denek egin ditzakete trampak zizarea duenak ezik. Zizarea duenak behatu egin behar du. Berak ikusi behar ditu, ikusi behar du nork egin duen trampa. Baina trampak egiteko ere arau batzuk daude. Orduan, zeintzu dira arauak? Kartak beti bistan egon behar dute. Ezin ditut mai azpian sartu trampa egiteko. Kartak bistan. Karta bakarra trampako. Nik ezin ditut 3 karta hemen besuan sartu.
banaka egin bat dut trampa. Eta karta bakarra geldituko balitzait, karta batekin bakarrik egongo banintz, karta hau ezin dut ezkutatu o bota, jolastu egin behar dut. Esan detenez, nik ezin ditu trampa egin, beste guztiak bai. Hork horrek trampa egingo balu eta horrek ikusiko balu, ezin du esan trampa egin duela, isildu egin behar da. Zizareak bakarrik esan dezake nork egin duen trampa eta nork ez. Orduan, imaginatu nik pareko hori ikusi dudala karta bat ezkutatzen. Eta esango diot, zu, trampa egin duzu. Orduan, ze pasatzen da? Konprobatu egin behar dugu. Behin konprobatuta egia bada trampa egin duela, ze pasako da? Nik nire karta bat emango diot, eta gainera xixarea berari emango diot. Eta hemendik aurrera bera izango da zizari zaindaria. Ze pasatzen da? Trampa egin duela esan badiot, baino ez du egin. Orduan nik hemendik montoitik karta bat hartukoet eta jarraituko genuke. Hori kartekin, trampekin, hori denbora guztian, trampak denbora guztian egiten ari dira. Bitartean, hemen jolasten jungo gea, honek beste karta bat botako luke, kolorea kointzitzen duena, honek botako luke, ez du kointzitzen duena kolorea, baina berdin du azaltzeko da. Eta hainbat karta berezi agertu daitezke bertan. Ze karta berezi agertu daitezke? Adibidez, hemen agertu dena, tximeleta. Tximeleta agertuko balitz ze pasatzen da. Berak tximeleta bota du, eta aukeratu beharko du beste jokalari bat, adi esaten dio horri, zuk. Orduan, jokalari horrek, bere montoitik, karta bat hartu beharko luke, eta beretzat izango litzateke. Polilla tramposa karta, lehen zakit baten bat daukagun hemendik, gero erakutsiko dizuet bestela, polilla barkatu, abejorro hau, karta hau ezin da inoiz jolastu, koloreak baditu ere ezin da jolastu. Jolastu dezakean pertsona bakarra, zizarea duen pertsona da. Zergaitik ezin dulako tramparik egin. Beraz, karta hau beti airera bota beharko dugu, ezkutatu edo lokesea. Berak ezin duen tramparik egin, berak bai jolastu dezakela. Zein da beste modua karta hau zure gainetik entzeko? Tximeleta karta ateratzea eta norbaitek karta lapurtzea. Ze karta gehiago agertu daitezke hor? Adibidez, erle polinizatzailea. Norbait nik hau bota ez gero, azkar karta hau hartu bardet eta oiukatu bardet. Polinizazioa eta orduan jende guztia eskapuan jungo da. Zer egin bardet nik? 3 segundu ditut, mailan dagon jendea harrapatzeko. Bat agian mailazpian sartu da edo korrika jundia 3 segundu horietan. Harrapatu egiten baditut, eskapatu ez denak bi karta hartuko ditu hemendik. Ez badit inor harrapatu 3 segundu horretan, karta utzi eta jolasak igual jarraituko du. Ze gehiago daukagu? A ber, guazen bilatzea. Listorra. Listorra tokatu ezkero. Ze pasatzen da listorrakin? Izan dezake estena edo ez. Estena badu, estena ez badu kontatu lehenengo, estenik ez badu, mundu guztiak eskua jarri bardu gainean, batak bestearen gainean. Azkena jartzen duenak, galdu egiten du, eta beste guztiek, bakoitzak, karta bat emango diogu galdu egin duenari. Bakoitzak bana. Ze pasatzen da estena badu? Estena badu, ezin dugu zapaldu, bestela zizta egingo liguke, beraz, berez ez da zapaldu behar. 3 segundutan inork ez badu zapaldu, jolasak jarraitu egiten du. Norbaitek zapalduko balu, pintxatu ingo litzateke, eta orduan beste partaideek karta bat emango liokete zapaldu duenari. Ze falta zaigu, armi armasarea, tximelatateagu, ez dakit armi armasarerik edukiko dugun. Armi armasarea. Armi armasarea ateraz gero, armi armasarea komodin moduko bat da, ikusten dezuenez ez dauka lorerik. Edozein momentutan bota dezakegu. Orduan, nik armi armasarea botako banu, urrengoak armi arma bat bota beharko luke. Ez badu armi armarik, karta bat hartu eta urrengoa. Horrek ere ez badu, karta bat hartu eta urrengoa. Horrek ere ez badu, horrela, azkenean armi arma bat atera arte. Eta, gelditzen zaizkit, matxin saltoak bakarrik uste dut.
Ze pasatzen da matxin saltoekin? Matxin saltoak hemen ditugu. Ze pasa daiteke, ze egin behar dugu, vigilatu egin behar ditugu. Gu jolasean gaudela, ondoko batek, edo zeinek, bakoitzak bere aldekoa, matxin salto bat lapurtu dezakeola guk ikusi gabe. Orduan, guk ikusiko bagenu, lapurtu egiten didazu. Eta orduan, berdin jarraituko genuke. Baina, lapurtuko baligu eta ez bagenu ikusiko, orduan, ze denbora daukaguk hori ikusteko. Zu balio ez dakitzen bat esku eman eta gero zan, lapurtu diazu horrek ez du balio. Orduan, gure denbora da, urrengo jokalariak karta bat hemen jarri arte. Osea, urrengo jokalariak hau egiten duenean gure denbora bukatu da. Justo momentu hortan, lapurtu didan jokalaria botatzen ari bada karta, urrengora itxin barko luke. Orduan, ez badet ikusten, denbora hori pasa denean, beak esango dit, aizu, matxin saltoa lapurtu dizut. Eta orduan, nik hemendik bi karta hartu balko nituzken eretzat. Eta horrela uste dut karta beretzi guztiak azalduta dituela. Beraz, karta botatzen jungo inateke, bitartean karta gairera ezkutuan jartzen, xixarea pasatzen agian, zen gezurren bat ez bat harrapatu, hori. Eta, ze pasatzen da, lau pertsoneko ronda batean, partida batean lau ronda egin behar dira. 3 pertsoneko partida batean 3 ronda, 5 pertsoneko partida batean 5 ronda. Orduan, norbaitek karta guztia botako balitu, kartari gabe geldituko bagina, egin behar dugu puntu negatiboen kontaketa. Imaginatu, honek karta hauek, 3 kartarekin gelditu dela. Orduan, lore kartek -1 puntu balio dute. Akzio kartek -5 eta polilla tramposak -10. Horregatik oso garrantzitsua da polillak botatzea, gero puntu negatibo pila bat dituelako. Orduan, karta guztiak hemen adibidez, -5, -7 puntu izango genituzke. Apuntatu eta beste 3 ronda gehiago izango genituzke, gure kasuan lauko partida bat simulatu degulako. Azkeneko rondan puntu negatibo gutxien ditun pertsonak irabazi egingo luke. Oso divertigarria da jolasa, pixka oso ematen du, baino jartzea da. Ze pasatzen da xixare honekin? Ikusten duzu alde batetik ez duela ezer, eta bestetik katalejo moduko bat duela. Hau beste jolasteko erabat da. Katalejo moduko honetan, aldatzen gauza bakarra da, lore hauekin urdina edo berdea bota beharrean, bota barrezula urdina edo berdea ez duen beste lore bat. Hori da aldaketa bakarra. Ez dago besterik. Beraz, lagun artean ibiltzeko, jolas divertigarria, aurrekin ibiltzeko, eta familian oso divertigarria da. Aurrei kartak ezkutatzea eta asko gustatzen zaielako. Badakizue. Jolastu, probatu eta gozatu.